Egunon eta eskerrik asko etorri zeatelako, Ramon Martínez Murguia, teknikako zuzendaria, maikideak, egunon eta eskerrik asko etorri zeaten guztioi. Gaur nahi deguna eginda aurkeztu proiektu bat, proiektu hause nolabait sortzen da teknika inguruan, Marketplace Bladen inguruan. Gero proiektu honek izan du laguntza sailburu ordetzatik eta diputaziotik ere bai. Eta beste tema interesantea ere, proiektu honetan parte hartu izan dute, ez zentro bakarra baizik eta hor dauz Don Bosco, Miguel Altuna, Armeria, EG eta IMH. Orduan hori izango da azken momentuan aurkeztuko deguna, nik oraintxe, sarrera atxo hau eginda, pasatuko dio Ramoni hitza, eta baita ere pizkat egitura edo programaren egitura azaldu. Ondoren Ramonek hitz egingo du esandako bezala. Gero ere, bi enpresa konbidatu dugu parte hartzeko, bat izango da, bat Sarene da, eta beraiek badute ja esperientzia komerzializatzen voz IP, VoIP sistemak, eta hor Pedro Xabier Alaina parte hartu izango du, eta Ero Irontekeko Iker Sagasti. Guri, proiektuan esan behar da, guretzako oso lagun handia izan dela, desarrolloan, eta Asteriz, eta software librean, bere esperientziaz arituko da. Eta gero azkenak izango da, azken proiektua, eta hor, Peio eta Peio Arretonen dia IMH-ko informatikako arduradunak, ingo du agerpena. Eta besterik gabe, baia utziko diot, kanpoan esan dugun bezala bagenuen, edo badegu itxulpen simultean egiteko aukera, eta batzuk euskera esango dugu, beste batzuk erdeaz, eta pasatzen diot besterik gabe Ramon Martínez Murguia, teknikako zuzendari hitza. Kaixo, unon guztioi, eta, lehenengo gauza eskerrak, eta eskerrak Joseani eta IMH-eri, horrelako jardunaldia antolatzegatik, eta lehenengo gauza ez horionak eman, parte hartu dezuten guztiei proiektu edo ekintza honetan, ez? Nik usten dut emaitza oso ona izan dela, eta horren ikusiko dugun bezala, eta zorionekoa da horrelako ekitaldi bat, horrelako ekintza bat egitea. Nik lehenengo gauza, teknika petxatzen dek gehienok ezagutuko dezutela, baina ez pare, enpresako baten batek ez baldin badu ezagutzen, teknika badakizute dela berrikuntzako erakunde bat, lanbide heziketan berrikuntza egiteko erakunde bat. Eta lanbide heziketako ikastetxetarako eta gure ikaslentzako batez ere berrikuntza arlo desberdinetan, bat importantea berrikuntza teknologikoa, baina, badakizute Jaurlaritzak daukan erakunde garrantzitsu bat dela. Joseanek esan duen bezala, proiektu hau sortu zen gure laguntza txiki baten bidez, gure laguntza oso kasu honetan txikia izan da, bakarrik ikastetxeak edo elkartu ziren gure ekintza batei esker, ez? Izan zen jardunaldi batzuen bidez, jardunaldi baten bidez sortu zen aukera ikastetxeak elkartzeko eta proiektu hau aurrera eramateko. Orduan lehenengo gauza, bai interesgarria dela da, lanbide heziketan gu ohitura handia daukagu elkarlanean, sarean lan egitea. Ohitura handia daukagu ja aspalditik. Eta ikusten dugu emaitza oso onak ematen ditula elkarlan horrek. Hori da gure teknikatikan bultzatzen egin gauza bat. Lanbide heziketan aspalditikan badaukagu, nik usten dut kultura hori, hemen Joseanek ere ezagutzen duen bezala, kalidadeko gaiarekin hasi ginen ere aspaldi, kalidadea sarean ere jarri ginen martxan, sare baten bidez elkarrekin ikastetxeak lagunduz bat bestei lagunduz, egin genitu norlako hasierako kalitatean hasierako pausoak, eta hori urtetan zehar jarraitu du eta orain garatzen ari den gauza importante bada. Azkenean sarean lan egiteak denoi laguntzen die, ikastetxe guztiei laguntzen die, eta gauzak bai zabaltzeko, bai
elkarrekin lan horrek batzuek beste ere animatzeko, nik uste oso importantea dela, eta hemen daukagun emaitz bat, hori da, ez. Hori lehenengo gauza importante dena. Bigarren gauza esan behar duana da, proiektu hau, bai, diru laguntza izan duela, bai, etengabeko formakuntzako sailetik, hezkuntza sailetik, eta baita ere Diputazio Foru Aldunditik baita ere diru laguntza eman dute hau aurrera eramateko. Orduan ere kontutan hartu beharra dan gauza bat. Beste gai importantea da, software librea edo software askea erabili dela proiektu hau aurrera eramateko. Gu ere hori teknikatikan bultzatzen egian gauza bada. Saiatzen egea aldan gehienian software librea erabiltzea. Usten dugu etorkizuneako oso gai garrantzitsua dela. Ez da hain erresa dirudin bezala, aplikazio asko dauzkagu aspalditikan oso ezagunak direnak eta merkatuan oso garatua daudenak. Baina gu estrategikoki usten dugu software librea erabiltzea arlo guztietan oso importantea dela. Kasu honetan, hemengo proiektu honetan, bi abantaila nagusi izan ditu software libreak erabiltzeak. Bat, lehenengo gauza, kostea, ikastetxeei zabaltzeko kostea asko murrizten dela edo iaia doainikoa izango litzatekela. Bin proiektua martxan abian jarri ondoren, softwareen lizentziarik ez ordaindu beharra, horri asko erresten du zabalkuntza edo zabaltzeak, ez? Bigarren, arlo ekonomikotikan garrantzitsua da. Eta bigarren gauza garrantzitsua dela, da gu herri txikia izanik eta euskerak mugatua izanik gure herrialdera, software libreak ere ematen dugu aukera garapen bat egiteko euskera aldetikan. Beste software batzuk ez dutena erresten, ez dutena usten hori egitea, ez? Eta kasu honetan, nik uste software libreak erabiltzeak baduela gero aplikazio zehaz bat euskerarekiko. Orduan, importantea da ere bai. Beste arlo importantea ikusten dezutenez, hemen zaudete, bai ikastetxe eta enpresaren arteko harremana. Hori ere, lanbide heziketan aspalditik daukagun ohitura edo modua, lan egiteko modua da, ez? Eta horrek ikusten dugu, emaitza ere oso onak ematen digula, bai ikastetxei eta bai enpresaren pixka garapenerako. Kasu honetan ere, usten dugu hemen egindan lan guztia, enpresak ere izango dutela, enpresan artean ere izango dutela bere aplikazioa, izango dutela bere etorkizuna ere bai. Eta horretik gane ikusten dugu, egiten dian esfuerzoak ere lanbide heziketan, bere emaitza izan behar dula, edo enpresetan ere bai. Eta hori da pixkat ere teknikatikan pixka bultzatu nahi dugun gauza bat. Transferentzi teknologikoa, enpresa txikiei edo ikerketako departamenturik ez duten enpresei laguntzea bere garapenak ere egiten. Eta hori ikastetxen bidez egiten dugu. Ez dugu egingo zuzenean teknikati, baizik eta ikastetxen bidez. Eta azkenik, esan erraminta hau, horren egindan proiektu hau, ikastetxeak, pertsonak elkartzeko, komunikatzeko baliogarria izango dela. Eta hemendik aurrea emango dizkigula aukera gehiago, oraindikan beste proiektu gehiago egiteko, errestasun gehiagokin, sarean lanean jarraitzeko, eta gure arteko komunikazioa asko gehiago hobetzeko eta erresteko. Orduan, uste aplikazio importante bat izango dela. Eta hemen pixkate, pelioak esatez duen bezala, hau ikerketa edo garapena esatea gehiegi da, egiten nahi geana ikerketa eta garapena da, nik uste dut, ez da, zalantzari gabe, hau ikerketa txikia da. Guk ez dugu inongo asmakizun handi berririk egin, baina bai egin dana importantea da aplikazio bezala, aplikazio ikerketa aplikazio bezala. Eta badu
garrantzia alde hortatik. Orduan nik uste zorionak ematekoa da, zeren azkenian egin dana, balio teknologiko handiko ikerkuntza izan dare, bai. Orduan zorionak guztioi, eta, badakizute hemen gaudela teknika aldetikan, nahi zuten guztirako zuen esanetara. Eskerrik asko.